Azke, seguru eta burujabeak eraikitzearen alde gaudelako. Komunitateak emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzen lagun dezake. Eta berdintasunean oinarritutako harreman ingurunea sortu diskriminazioaren eta indarkeriaren adierazpenak tokirik izan gabe. Feminista! Gora, borroka, feminista! Ezien, ernatxitu, beste apelu. Ze dezibeliotan egin behar dugu garrasi ukabilkada bat jasotzen dugun bakoitzean? Autodefensa feminista! Ez da bidezkoa estatu genozida batek nazioarteko ezein txapelketetan jokatzea. Eta onartezina da gure herria palestinarren odolez zikindu nahi izatea. Memoria daukan herria gara, eta faxismoaren aurka borrokatuko gara beti. Autodefensa! Sistema kapitaliste, heteropatriarkal, arraziste eta kolonialak danatariko egiturek eta mekanismoek dakoz martxan gure gorputz eta lurraldietan indarkerize normalizeteko. Martxaienak lurrari, erizainari gaxoa. Tío, de acuerdo a mi labor, somos movimientos que están disponibles. Iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programa garatzea tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko, bereziki emakume eta neskengan